Nik aukeratuko nukeen taldea Dead Kennedys da, baina Dead Kennedys Yellow Biafraren garaian. 1989tik 87 bitartean egondakoa, eta talde hori niretzako ikaragarria da, bai musika aldetik eta bai letra aldetik, eta agian punkan gauzarik bitzienetarikoa. Nire bizitzako diskoa, agian gaur egun eta aspalditik betianik flipatu doan diskoa da Rock and Roll Nightmare, Reed Kids o Nels D taldearena, RKL taldearena. Eta oso handia da, niretzako zentzu guztetan, bai musikalki, bai ez dakit, zirrara sortzen ezte. Esango nuke bai, gehien entzun duan diska bizitza osoan izan dela La Polla Recordsen Revolución diska da, gehien gaur egun entzun dute bai, eta zoragarria da. Eta agian punkari lotuta dagoen diskarik handiena punkan mundu mailan Cicatricen lehen diska da, Inadaptados. Gustoko kantu bat, agian asko dauz, milaka dauz, milaka edo milioikan artean esango nuke bapen inolaz ezin dut entzi, oso berezia da, bai bap guztia, kanta hori oso bitxia da. Gustoko duan esaldia aukeratu dut Kortaturen bigarren diskan ateratako Aunque esté todo perdido siempre queda molestar. Dana galduta egon arren izorratzerik badau. Eta, da pruet bikusmen vitalista bat. Influentzia ikararre eukin dauena nigan, hasi nintzenen gehien bat eta esan Peter and the Test Two Babieseko gitarra, Derek, eta beti gustatu izan eta pilo bat. Eta agian berton Euskal Herrian, agian Jomes, bapeko gitarjolea, oso argia zan, oso zoragarria. Nire musika entzuteko ohiturak gaur egun izaten dira edo MP3ean eta baita streamingean ez, digitalean. Kasetak ja ez dekodaz, dekoaz hor kamaran gordeta, eta viniloak bai entzuten doaz, etxeko lanak egiten duanean apurren musika handia izan behar denen etxean eta espribatua viniloak epintzen doaz, gustoko dut. Orokorrean ni bilina zen lekuetan izan da gehien bat gaztetxetan eta okupetan eta zenatoki batzutan bai egia da sarma handien dauken lekuek iziten dire beti gaztetxeak eta leku txikiak. Bat esatarren esango nuke bai taberna bada, itxita dagoeneko, El Tubo taberna Barakaldo, hango Bilboaldeko CBGB hori, eta gero beste bat esaterren esan dezaket Txarraska gaztetzea, Saurin horre nire talde guztiek injoin dodala, 20 urte egin dago ja lekurrek, eta horbeko etxean jo dut nire taldeak azmiaka biderrez eta oso gustora hor bai. Asko esango nituzke, bat esango nukena agian da Aztika, Erandiotik dagoen okupa bat, eta parte oso jende jatorra dela eta oso kreatiboa dela, eta sarma berezi bat dauka, eta han egon gara ikusten kontzertu batzuk azken aldian eta gurditan eta oso leku berezia da. Nire bizitzako kontzertua izan zen, oin dela 2000 urtean, oin dela 23 urte inguru, eta izan zen What Happened Next horbeko etxean. Eta astearte batean gainera, martitzen batean, iritzen nintzen autobusetik ikasten Bilela Gasteizen, eta hauek ikustera eta ja sautzen dituen, eta ikararri izan, ondino zirrara ematen oste gogoratutea, momentu hori gogoratuteak. Lehen kasetea izan zen La Polla Recordsen en directo, oso diska gordina. Eta agian nire diruz viniloak, uste du zala, neu seguru, uste dut izin zala Daiglo Abortions, kanar talde bat. Erosi duan azkenengo viniloa izan da Krida Salvatxa, Kataluniako talde bat, eta lagun dituguna gainera, eta hori izan da azkenengoa, uste dut, neu seguru.